Zuzen baten paralela egiteko behar ditugu bi tresnak. Eskuaira eta kartaboia. Orduan, bietako bat, eskuaira jarri beti, egin beti modu berean, eta horrela zaizue aztuko. Jartzen dugu eskuaira, nahi dugun zuzenaren gainean. Honen paralela nahi badugu, honen gainean. Eta bestea, jarri alboan, hau izango da bakarrik errail bat bezala, gora eta bere egiteko. Orduan, berez ikasi horrela jartzen, baina, erratzen bat zarete eta jartzen bat duzue horrela, ere bai balio du, Orduan, horrela, bestea horrela, eta, gora eta bera, nahi duzun distantziara. Imaginatu, hemen, esaten dizu dela puntu honetatik, egin paralela bat. Jaizten duzu, puntu horrertino, eta egiten duzu. Horrela, nahi dituzuen paralelak.